Gorka, Gorka, hori da nire izena. Eta hori da nire eskola kiroleko lagunek animatzen dute modu. Pilota, futbola, eskubaloia, guztiok denetik ikasten dugu. Eta jokatzen dugunean importantena ez da galtzea edo irabaztea. Hemen, garrantzitsua den gauza bakarra saiatzea, elkar laguntzea eta taldean aritzea da. Ehan ditan zer egin nahi dudan? Eskola kirolan jarraitu. 25 urte pertsonak ezitzen.